Bitimak eta presoak gatazkaren erdian ziren. Bitimak eta presoak izango dira gatazkaren atera bidearen erdian. Ez da bat bestearen aurka, ez da bat edo bestea. Biak dira pieza beraren bi alderdiak. Biak lotua dira. Eta beraz, presoek behar dute ere elikatu bake prozesu hau. Eta hori erraiteko, hori oiukatzeko egun Biarritzen, Miarritze da foko guzien azpian da Miarritze. Ez da ustegabetarik hola hautatua Miarritze. Miarritze gaur foko internazionalak orditu bere gainen. Macron lehendakariak ordu bere begirada. Hemen da aldi bat beno gehiagotan ibili da. Azkenik errandu Euskal Herriko bake prozesua eredugarria zela. Bai eredugarria da, baina eredugarria izeteko behar du emankorra izan. Eta beraz hortarako gira hemen, eta espero dugu fruituak ekarriko dituela. Hori espero dugu konkretuki, ez printzipioetan bakarrik konkretuki hemen digoiti egunez egun. Berriz lotua da elkarrizketa ministeritzarekin lan. Badakigu ministeritza baino gorago ere hor dela podere politikoa, goi mailan hor dela gai uneki lan. Eta Macron mintzatu delarik Miarritzen duela zomaite egun, ageri zen gaia ezagutzen zuela, elementuak bazituela, segitzen duela gaia. Orduan, espero dugu ez direla utxak izanen hitzak, izanen direla orai gauzatuko diren anuntzioak. Bon, beraz, espero dugu, konkretuki espero dugu, Mikel Karrera urbildua izan den bezala, besteak ere urbilduko direla, nahiz momentu batez esaten zaukuten afera hori blokatua zela. Desblokatu da, konfiantza berriz lotu da, eta guziek nire ustez integratua dute, pausoak egin behar dituztela, hor jokatzen baita, bake bat epe luzerako, iraunkorra. Oraindik garen momentu hauskor batean. Hori ez da ahantzi behar. Eta egina diren urratsak, balioa galtzen aldute, egin behar diren urratsak ez badira egiten. Eta beraz, oso momentu importantean gira. Urratxez urratx behar duku eta justizia transizional bat egin. Eran nahi du, historioa behar dela kondatu, bakotxaren mina entzuna izan behar da, eta errekonozimentu eta ez dakit onartu behar da, mina egina izan da, baina ere bai zendako borroka hori eremana izan da, eta erro hori behar dira bai gelditu. Eta ez da normal bai, ukaitia presoak DPS-ekin, detenu partikularman surveie, zendako. Ze kalte, ze landiera diren, hori da politikoa baizik. Eta politikeroek dute indarra eta poderea hori gelditzia eta hortako hemen gira. Gaiteko, bai da mementoa presoak urbilaraztia edo orai uste dut karrikatzea edo karrikara ustia. Joan den urtean pausu garrantzitsua eman zen gure herrian, baina ondino pausu asko geratzen dira, emateke, giza eskubide guztiak aitortzeko eta batez ere presoen eskubideak aitortzeko. Ez da normala urte bat beranduago oraindik ere Estatu Espainiarrak eta Frantziak ere mantentzea eduki duten kartzela politika eta azken finean estatuan gertatzen ari dena da luzatzea indarkeriak egindako ondorio guztiak. Presoak dauden bitartean eta kartzela politika hori dirauen bitartean hemen ez da bake osorik egongo. Bakea ez da guztiz eginda egongo. Ba, gure ustez, azken finean, kartzela politikari buruz hitz egiten dugunean, kontu humanitario bati buruz hitz egiten ari gara. Azken finean da, preso guzti aplikatzen zaizkie eskubideak eta neurriak ezartzea ere euskal presoekin. Eta ez dauka zentzurik, esan bezala, urte bat beranduago, antzeko egoera baten egotea. Badakigu preso batzuk urbildu dituzte Euskal Herriko edo Euskal Herritik gertu dauden kartzela batzuetara, baina Espainiako kasuan ikusten ari gara nola alderdi sozialistak ez ditu ez da bete ere eman zituen hitzak edo esandakoa. Eta hori nola desblokeatu? Ba, hitz egiten eta kaleetan ere aldarrikatzen azken finean hau kontu humanitario bat dela eta zentzuzkoa dela ere bai, ez? Urte bat beranduago ezin gara horrelago.